Posta elektronikoko kontua konfiguratu nahi dituzu. Hasteko, Google kontua nola konfiguratu erakutsiko dizugu. Mahai gain nagusian aukeratu Gmail. Lehendik konturik ez baduzu, kontu bat sor dezakezu krear sakatuta. Gure kasuan, lehendik ere kontua dugunez, acceder sakatuko dugu. Ondoren, erabiltzailearen datuak eta pasahitza sartu, sakatu fin eta acceder. Telefono mugikorra automatikoki konfiguratuko da. Gmail eta Googleen zerbitzu guztiak erabili ahal izateko, hala nola Google Maps eta Android aplikazioen denda. Orain, euskaltel.neteko kontua konfiguratuko dugu. Horretarako, mahai gain nagusiko aplikaziones ikonoa sakatu eta aukeratu email ikonoa. Sartu dagozkion datuak eta sakatu konfigurazion manual. Ondoren, aukeratu kuenta POP3 eta sartu erabiltzaile izena. POP3 zerbitzarian pop3.live.com idatzi behar duzu. Eta segurtasun motan SSL aukeratu behar da. Sakatu siguiente eta jarraitu datuak sartzen. Ataka 587 izango da. Eta segurtasuna TLS. Eremu guztiak bete ondoren, sakatu siguiente. Kontua automatikoki konfiguratuko da.